Zure hiria egunez egun, Iruñeko udalaren informazio zerbitzua. Ostiralean proposamen bikoitza liburutegi publikoetan. Arratsaldeko 7:00 Antonia Lazkozek Dolor Gozo de la Rosa liburua aurkeztuko du San Francisco liburutegian. Eta txantreakoan, magia ikuskizun eskainiko du Samuel Arribasek, 2 emankizunetara sarrera librea. Iruñeko udalak aurrendako euskerazko programazioaren barne Sandu Zelai Zibiboxen, antzerki berso eta musikarekin hitzordua. Larun batean emanaldi bikoitzean, lehena eguerdiko 12:00 eta hurrengoa arratsaldeko 6:00 Petresku etzi ez etzi Jon Maiak idatzitako lana aurkeztuko dute Eneko Arrate eta Eider Perezek. Sarrerak 3 eurotan. Mugimendu txikiak dantza tailerra bat eta 3 urte bitarteko aurrendako ostiralean arratsaldeko 5:00 Iturrama Zibiboxen. Parte hartzeko aldez aurretik izen eman Zibiboxen, prezioa 4 euro. Igmar Bergman zikloaren karietara azken emanaldiak azaroan, larun batean Condestable Zibiboxen, Documento sobre Faro arratsaldeko 7:30 sarrera librea. Informazio gehiago 010 telefonoan edo vbikoitza pamplona.es helbidean. Iruñeko udala.